duzu eta ikasi kondaira godena kondairari zederrena Jose eta haren anaiak. Bazen behin batean, Kanaango lurrean, bere 12 semeekin bizi zen Jakob izeneko gizon bat. Zaharrena Ruben zen, gero Simeon, Levi, Juda, Isakar, Zabulon, Gad, Asher, Dan eta Neftali. Eta azkenik, Jose eta Benjamin. Bi hauek, Jakobek Rakel bere bigarren emaztearekin izan zituen semeak ziren. Gazteenak zirenez etxean egon ohi ziren anaiak ardiak zeintzera joaten ziren bitartean. Jakobek seme guztiak maite zituen, baina Jose zuen gogokoena. Aita, noiz zainduko ditut ardiak anaiekin batera, hori da nire ametsa. Jose, zu eta zure ametsak. Bihar hasiko zara, eta egun handi hori ospatzeko ustekabeko batut zuretzat. Adina bete duenez, Jose, zuekin batera ibiliko da zelaietan. Eta honek berotasuna emango dizu. Oh, aita, oso ederra da. Begira ze maukak, eta ze koloreak. Aitak zuri eman behar zizun horrelako jantzia, Ruben. Zuzara eta zarrena. Ez da mitzitan ere. Joseren anaiak jeloskor zeuden opari hura zelta. Horrek gogorarazten baitzien, Jose zela aitak gehien maite zuena. Baina jantzi eder hura ez zen Joserenganako haserrea eragiten zien gauza bakarra. Juda, Aser, Simeon, Bart oso amets polita izan dut. Garibalak lotzen ari ginen soroaren erdian. Hartan nirea zutik jarri zen, eta zuenak nirearen aurrean makurtu ziren. Makurtu, zure aurrean? Eh? Aitak zugurtzen zaitu, guk ez ordea. Aizu, Simeon, ametsa besterik ez da izan. Ni lotara noa. Bart, beste amets bat izan dut. Zeruko izar bat nintzen beste 11 izarrekin batera. Eguzkia eta ilargia. Eta nire aurrean makurtzen ziren. Amaika izar, amaika naia esan nahi duzu. Eta gu ere hauzpeztea nahi duzu. Nor uste duzu zarela, erregean? Eta nortzu dira, ilargia eta eguzkia? Ama eta biok. Jose, ez duzu pentsatuko zenideok zugurtu behar zaitugunik, ez da? Aita, ez da ametsa besteri. Lotara, bihar zu eta zure anaiak goi jaiki behar duzue. Berandu esnatzen bazara ez dira zure zai egongo. Aita karrazoi du. Eta ez dut ametsei buruz beste hitz bakar batera entzun nahi. Urrengo goizean, anaiek ez zioten Joseri itxaron. Kaixo! Horra, ameslariak aurkitu gaitu. Presta zaitezte egurtzeko, anaiok. Begira jozue, indio jarra bezainarro dago bere jantzi berriarekin. Batzuetan hile egin beharko genukela pentsatzen du. Ez da pentsatu ere. Merezia du ba. Beste amets bakar bat aipatzen badu. Simeon, gure anaia da, ezin jogu kalterik egin. Baina ideia bat eman didazu. Aizue, ez zen aizen uten. Ni galtzea?
Jose, haiek aurkitzeko zein bizkorra izan zen kontatzen hasi zitzaien. Baina ez zioten entzuten. Beste asmo batzuk zeuzkaten. Kontuz jantziarekin! Ruben, Juda, ez! Hor geratuko da zer egingo diegun erabaki arte. Rubenek besteak konturatu gabe, Jose zulotik atera eta etxera bidaltzea pentsatu zuen. Oh, ez! Zatoz. Ruben eta Neftalik ardiak bildu zituzten besteak bazkaltzen ari ziren bitartean. Jaten ari zirela, karabana bat hurbildu zen. Ze iruditzen zaizu, Jose merkatario jei salduko bagenie. Zergatik ez, itzontzi horretaz libratuko ginateke, eta dirua lortuko genuke gainera. Guztiei ondo iruditu zitzaien plan beldurgarri hura. Eta Jose, zilarrezko 20 txamponen truke saldu zuten. Anaiok, zergatik egiten didazue hau? Jainkoa, edo zer gertatzen dela ere, zugan daukat nire uste osoa. Aizue, ze egin diozue Joseri? Lasai zaitez, Ruben. Aitari ze esango diogun asmatzen duzunean lasaituko naiz, Simeon. Ongi pentsatu dugu, ze esan. Jantzia ondatu egin dugu. Ze esango diogu orain aitari? Bazterrak miatu ditugu, baina behi jantzia besterik ez dugu aurkitu. Oh, Jose. Ze gertatu ote zaizu? Seme. Anaiek gezurra esan zioten eta Jakobek sinestu egin zien. Jose Egiptura eraman eta hilketa batean parte hartzea leporatu zioten. Ez zuen ezertxore egin, baina faraoiaren espetxera eraman zuten. Espetxean egonik ere, ez zuen Jainkoaganako fedea galdu. Jainkoa, ez dut ezer txarrik egin, baina arrazoiren batengatik nago hemen. Halere badakit hau guztia zure nahia dela. Jose zuzen zegoen, eta Jainkoaren asmoetan zegoen opari berezi bat ematea. Beste pertsonen ametsak ulertzeko gaitasuna hain zuzen ere. Oso gautxarra pasatu dut. Nire ametsen esan aia jakingo banu behintzat. Nire ametsa zurea baino aldrebesagoa izan da. Nik badakit oien esan nahia. Zuk nire ametsak ulertzen dituzula, Nik ez, Jainkoa bakarrik azalditzake. Sinesten dizut. Hau da nire ametsa. Faraoiaren edalizaina nintzen nirekin aserretu zen arte, ametsean matxondo bat agertu zitzaidan. 3 haien zituen matxondoak.
Kimu berritu zen, loratu eta ondo egin ziren mahats mordoak. Mahats mordoak faraoiaren edalontzian zokutu nituen eta gero edalontzia faraoiari eman nion. Hiru haienek faraoiak 3 egun barru askatuko zaituela esan nahi dute, eta haren edarizaina izango zara berriz ere. Mil esker, Jose. Ez, Jainkoari eman eskerrak adizkide, eta askizarenean mintzazakizkio faraoiari nire alde, esaiozunik enukela leku honetan egon behar. Esango diot, hitz ematen dizut. Nahikoa duzuzuk, nire txanda da. Neure ametxean, 3 saskio pil neuzkan buru gainean. Goreneko saskian, faraoiaren jaki guztietatik zegoen. Bapatean, 3 txori etorri ziren eta saskiko guztia jantzuten. Ze adierazten du horrek? 3 egun barru, espetxe honetatik irtengo zarela. Banekien, garrantzitsuegia naiz hemen egoteko. Itxaron, bada gehiago, zure ondasun guztiak kenduko dizkizute, eta faraoiaren zigorrik handiena jasoko duzu. Sentitzen du. Josek esandako guztia egia bihurtu zen, baina edarizainari ahaztu egin zitzaion faraoiari Josez mintzatzea. Jose espetxean egon zen 2 urte luze, baina halako egun batean. Bai ametsa raroa. Faraoia bere erresumako gizonik azkarrenekin bildu zen. Haiek agian ulertuko zuten bere ametsa. Haietako bakar batek ere ez zion esan nahirik aurkitzen. Orduan edarizaina Joseri egin zion promesaz gogoratu zen. Faraoi, bada zure espetxean zure ametsaren esanaia asmatuko duen oso gizon azkarra. Jose, Nilo bazterrean nengoela, 7 behi guri eta eder, ibaitik atera eta larrean hasi ziren. Orduan, 7 behi argal atera ziren ibaitik. Eta bapatean, behi argalek, behi lodiak jan egin zituzten. Zer adierazten du horrek? Nire jainkoak bere asmoak azaldu nahi dizkizu. 7 behi ederrak 7 urte dira. Galburu eta janariz gainezka igaroko dituzuen 7 urte. Baina 7 behi argalek zera esan nahi dute. Ondoren beste 7 urtez ez dela galbururik jaioko eta zure jendeak ez duela janaririk izango. Hori ikaragarria da, ondamena! Ez, faraoia, jainkoa jakinaren gainean jarri zaitu aurrez presta zaitezen. Eraiki itzazu biltegiak 7 urte oparotako janari soberakinak gordetzeko, eta horrela gero ere ez zaizu janaririk faltako. Egia da. Jainkoaren espirituaz jantzita zaude. Gizon hau da nire erresumako gizonik azkarrena. Biltegiak eraikiko ditugu janaria gordetzeko, eta halako lana nire konfiantza osoz bete dezakeen gizona. Hau duzue, Jose. Jose lanean hasi zen. Eta berehala, biltegiak gariz eta janariz bete ziren. Baina Joseren lorpenik handiena jendearen maitasuna izan zen. Jainkoak gauza onaiek egiten lagundu zion Joseri, eta Josek beti eman zizkion eskarrak jainkoari. 7 urte igaro ziren, eta Josek iragarritako ondamena heldu zen. Ez zen garirik inon.
ez da Joseren etxean, Kanaanen ere. Ez dugu janaririk gaita. Ba, omen da agintari azkar bat Egipton 7 urtetarako janaria bildu duena. Behar duenari saltzen omen dio. Harengana joan eta erosi egingo diogu. Benjaminez, salbu nahi dut, hemen, nirekin. Josek bere anaiak ezagutu zituen. Bede inkatuazu gizon jakintzu. Baina anaiek ez zuten hura ezagutu. Josek ezagutzen ez zituenaren itxurak egin zituen. Nongoak zarete? Kanaangoak gara. Etxerako janari bila etorri gara. Zelatariak! Ez anaia gara, 12 gara guztira. Sinetxirazu. Gezurra! 10 besterik ez zarete. Anaia bat hil egin zuten eta Benjamin gaztena etxean geratu da. Bai. Salduko dizuet nire garia, baina errugabe eta zintzoak zaretela frogatzeko. Ekarri zuen anaia gazte hori etortzen zareten urrengoan. Zuetako batekin geratuko naiz berriz itzultzen zareten arte. Baina ziliteke gure anaia. Ados zaudete? Bai, ados gaude. Jose esklabu gisa saldu genuelako zigortu gaitu jainkoak. Zintzo jokatu zuen gurekin, eta guk saldu egin genuen. Ez dut zuekin egoteko astirik. Hartu garia eta zoazte. Eta bete emandako hitza. Aita, ez dugu beste aukerarik izan. Simeon, nire semea, preso Egipton. Baina begira eta garia ekarri dugu. Aizue, dirua hemen dago, poltsa. Orain laputzat eta zelataritzat hartuko gaituzte. Jakobek ez zuen beste seme bat galdu nahi. Beraz, janaria aurrezten saiatu ziren. Baina berehala amaitu zitzaien guztia. Egiptora joango gara. Benjamin eraman behar dugu. Ez, espetxean sartuko dute bestela. Gure hitza eman genion. Benjamin espadator, Simeon espetxean geratuko da. Eta Egiptoko agintariak ez digu garia salduko. Benjamin salbu itzuliko da etxera, hitz ematen dizut. Ala espada juda, samine zilko naiz. Ondo aldago zure aita. Bai, jauna. Ederki, jainkoak bedainkatu zaitu. Zuen hitza bete duzue, beraz, nik neurea beteko dut orain. Anaiak joan egin ziren. Josek bere zilarrezko edalontzia anaietako baten poltsan sartzeko agindu zion zerbitzariari. Geldi! Geldi! Zergatik itzuli didazue gaizkia ongiaren truke. Zuetako batek nire zilarrezko edalontzia lapurtu dit. Esta deseable. Lapurra! Baina,
Gaiztakeria honengatik hemen geratuko zara Egipton nire esklabu gisa. Zer egingo dugu? Mesedez, Benjamin ez bada gurekin etxera itzultzen. Gure aita saminez hilko da. Hemen geratuko da. Ez. Arnazazun ni. Neu geratuko naiz. Ni bere ordez. Putzu hartan botan induzutenean, oker jokatu zenuten. Baina azkenean jainkoak on bihurtu duzue gaizki egin zenutena. Egiptora etorri nintzen eta herriaren gosetea saiestu nuen. Benjamin, neu naiz. Jose. Jose nauzue, oroitu zaitezte, ta gogoan hartu, zuen anaia naizena, zoriontsunago, zuekin gaur hemen, maitasun soka ez baita eten. Izan bihotz, jaunaren asmotan dudena, orain ondo nago, zabal bizi naiz. Eta jakin, ez dut inolako gorrotorik, jaunagan nago pozik. Hemen nauzue, anaita bizkide, barrua zoratzen, gertatuen ondoren, jaunaren bidetan, gabiltza beti, zoriontsu berarekin. Izan bihotz, ez baitut sekula gorrotorik, jaunarekin bat beti gaunik. Astoa dut, behinola gertatu zitzaidana, benetan egia da, egia da, egia da. Bildu zuen familiak eta aita eta zatozte Egiptora bizitzera. Jose, bere inkatua jainkoa bizirik zaude. Jose eta bere familia ez ziren berriz banandu. Eta jainkoak, gosetea gainditzen lagundu zienak, nazio handi bat egin zuen haren familiaren ondorengoekin. Horrela ikasi zuen Josek, gaizki egindakoak on bihur ditzakeela jainkoak.